Bueno, bagoa selektibitateko ariketa honekin, esaten du, arrain astegi bateko amu arrainen pisuak 250 gramoko batazbestekoa eta 50 gramoko desbideratze tipikoa dituen banaketa normal bati jarraitzen dio. Bueno, orduan, aztertzen ari garen aldagaia da amu arrainen pisuak. Eta aldagai honek, X deituko duguna, jarraitzen du banaketa normal bat, bere batazbestekoa da 250 eta desbiazio tipikoa da 250. Honek zer esan nahi du, bueno, nik Xen batazbesteko, Xen probabilitate banaketa irudikatzen badot, kanpana itxura izango du. Kanpana honen erdiko puntua balioko du 250. Eta desbiazio tipikoak 250 izateak esan nahi du 200 eta 300 artean dauden pisuak, amu arrainen pisuak normala kontsideratuko ditugula. Hau da, normalena izango litzateke amu arrainak 200 eta 300 gramo arteko pisua izatea. Gutxi gora bera, tarte honetan aurkituko da amu arrainen 178. Bai, bueno, orduan. Hau da, bueno, besterik gabe, ulertu daigun zer dire esan nahi duten parametro honek. Bai, orduan, orain beka, irakurriko dugu zer eskatzen duen. Esaten du, pisu jakin bat gainditzen dutenak, baino ez dira salmentarako egokiak. Bale. Zein izan behar luke pisu horrek arrain astegiko amu arrainen 140 salmentarako egokia izatea nahi baldin bada. Bueno, orduan, begira, irudikatuko dugu berriro ere, probabilitate banaketa, bueno, suposatzen da kanpana hau simetrikoa izan beharko litzatekela, eta hemen erdian jarriko dugu batazbestekoa. Orduan, eskatzen digutena da kalkulatzea ze baliok uzten duen eskumaldean 140ko probabilitatea. Arrain, hemen esaten duelako, pisu jakin bat gainditzen dutenak, baino ez dira salmentarako egokia. Hau da, pisu batetik gorako amu arrainak izango dira salmentarako egokiak. Ez dakiguna da ze pisutik aurrera, hemendik aurrera edo hemendik aurrera hori da ez dakiguna. Orduan, esaten digute galderan, zein izan behar luke pisu horrek arrain astegiko amu arrainen 140 salmentarako egokia izatea nahi baldin badugu. Hau da, nik K hori kokatuko dut nonbaiten eta hortik aurrera, hemen dau izango dugun probabilitatea izan beharko da 0,40. Orduan, 0,40 izan behar bada, egon beharko da batazbestekotik eskumarantza. Tarte honetan izan beharko da. Bai, ze pentsa kanpanaren erdiak neurtzen duela 0,5. Orduan, hemendik kokatzen baldin badot, eskuman geratzen den probabilitatea izan beharko litzateke 0,5 baino gehiago. Kasu honetan esaten digute 0,40 dela, orduan hemendik kokatu beharko dut. Eta horrela, eskuman geratzen zaigun aldea 0,5 baino gutxiago izango da. Orduan, kokatuko dugu hemendik gutxi gora bera, bilatzen ari garen balioa. Bai? Eta bilatzen ari garen balioa, uzten du bere eskuman 140ko probabilitatea. Bueno, orduan, K hori bilatu behar dugunez, zer da egingo duguna? Beti bezala, lehenengo kalkuluak egingo ditugu banaketa normal tipifikatuan. Hau da, nik irudikatuko dut hemen, momentu bat, horrela, banaketa normal tipifikatua, hemen kasu honetan aldagaia izango da Z, eta erdiko balioa, batazbestekoa izango da 0. Orduan, aurkituko dugu banaketa normal tipifikatuan balio bat, K' dituko duguna, bere eskuman 140ko probabilitatea uzten duena. Bai? Orduan, zelan aurkituko dugu hau, begira, eskuman 140ko probabilitatea uzten baldin badu, eskerraldean 160ko probabilitatea utziko du. Orduan, planteatuko dugu Z, txikiago berdin K', adibidez, K' edo beste izkiren bat erabili nahi baduzue ondo. Izango da 0,6. Orduan nik orain tauletara baldin banoa 0,6 bilatzen baldin badot, ikusiko dut 0,6 probabilitatea ez dut aurkituko. 0,6 aurkituko da bi probabilitateren artean. Alde batetik 0,89 aurkituko dut taulan, eta balio probabilitate honeri dagokion balioa da 0,2 bost, eta bestalde batetik izango dut 0,66 probabilitatea. Eta balio honeri dagokion probabilitatea da 0,26. Orduan, gure probabilitatea bi hauen artean dagoenez, egingo duguna izango da, bi balio hauek gehitu eta zati bi egin. Edo, bestela, ere egin dezakegu, balio txikienari beste bost bat jarri atzean. Orduan, gure K' izango da
0,2 bost. Bai? Hau da, ehuneko berrogeiko probabilitateak eskuman uzten duen balioa. Orduan, orain egingo duguna, izango da Karen balioa kalkulatu. K izan behar da K primaren baliokidea. Orduan, tipifikazioaren formularen bidez kalkulatuko dugu K. Hau da, Z, badakigu Z dela X ken mu zati desbiazioa. Nik orain ezagutzen dudan balioa da Z-aren balioa dela 0,2 bost. Eta kalkulatu behar dudana da X-ena. Orduan jartzen dugu 0,2 bost berdin X-ken mu, kasu honetan mu izango litzateke 250, eta zati desbiazioa 250. Orduan hemendik X bakantzen baldin badugu, X-ak emango digu 262,75. Bai? 262 jarriko dugu hemen, 0,75. Orduan, orain, erantzungo dugu galdera. 262,75 gramoko pisua gainditzen dutenak egokia kontsideratzen baditugu amuarrainen ehuneko 40 salmentarako egokia izango da. Eta erantzunda daukagu ja lehenengo galdera. Goazen hurrengo diapositiban B atala egitera. Bagoaz orain B atala egitera, bai? Lehenengo eta behin irakurriko dugu berriro ere hemen jartzen duen gauza bat, esaldi hau. Pisu jakin bat gainditzen dutenak, baino ez dira salmentarako egokiak. Bai? Orduan, pisu batetik aurrera, salmentarako egokia kontsideratzen dira. Orduan, B atalan esaten du, aipatutako pisu hori 280 gramo baldin bada, hau da, 280 gramotik aurrera pisatzen dutenak salmentarago egokiak baldin badira, eta astegian 6.000 amuarrain baldin badaude, haietatik zenbat jarri ahal izango dira salgai. Orduan, egin beharko duguna, izango da ikusi amuarrainen ze portzentaje edo ze ehunekok pisatzen du 280 gramo baino gehiago. Eta ehuneko hori kalkulatuta daukagunean, bider 6.000 egiten dugu, eta listo. Bai? Orduan, lehenengo eta behin kokatuko dugu aldagaiaren balio hau, hemen probabilitate banaketa honetan. Begira, hemen dagoen balioa danez 250, 280 aurkitu beharko da pixka bat eskumarago. Orduan, kokatuko dugu gutxi gora bera, momentu bat, hemendik, bai? 280. Orduan, kalkulatu behar dugun ehunekoa, portzentajea edo probabilitatea izango da hau, bai? Eta bilatzen ari nazen probabilitate hau horrela adiraziko dut. Hau da, probabilitatea X aldagaia 280 edo 280 baino handiagoa izatearen probabilitatea. Hori da kalkulatzen ari nazen probabilitatea. Orduan, probabilitate hau kalkulatzeko egingo duguna izango da banaketa normal tipifikatura pasatu. Orduan, banaketa normal tipifikatua irudikatuko dut hemen. Horrela, kasu honetan orain ja aldagaiari Z deituko diogu, bataz bestekoa badakigu dela 0, eta orduan egin behar duguna da 280ren baliokidea aurkitu, banaketa honetan, eta horrela aurkitu ahal izango dugu, kalkulatu ahal izango dugu probabilitate hau. Orduan, 280ren baliokidea aurkitzeko egingo duguna izango da tipifikazioaren formula erabili. Hau da, Z berdin, X ken mu zati desbiazioa. Beraz, Z izango da 280 ken 250 zati 250. Eta balio honek ematen du 0,6. Orduan, 280ren baliokidea normal tipifikatuan izango litzateke 0,6. Horrek esan nahi du, probabilitate hau eta beste hau, Z handiago edo berdin 0,6, bardinak direla. Orduan, zelan kalkulatzen da probabilitate hau, egin behar dugu bat ken Z txikiago 0,6. Eta, balio hau begiratzen badugu tauletan, ikusiko dozue, ematen duela, bat ken 0,72 Orduan, kenketa honek ematen du 0,27. Orduan, zer da 0,27? Honek esan nahi du, amuarrainen ehuneko 27,22 280 gramo baino gehiago pisatzen duela. Orduan, alde honetan dagoen amuarrainen ehunekoa izango da ehuneko 27,22. Orduan, begira, astegian
6.000 amuarrain baldin badaude, haietatik zenbat jarri ahal izango dira salgai? Bueno, egin beharko duguna izango da 6.000 amuarrain bider 127,42. Bai? Bueno, eta honek ematen du 1.645,2. Orduan, bueno, borobiltzen baldin badugu, esan aldugu, 1.645 amuarrain izango dira salmentarako. Eta bukatu dugu.